Ditugu, e, eta aipatzen zuen bezala lau egingo ditugu Gipuzkoan, Baiaretan eta Uda lehenengoa. E, eta gure helburu nagusi izango litzateke eramatera Baiaretara eta herrietara dagoeneko lurralde osoan eta batipat bat batzar nagusi eta hasi dugun prozesu bat. Eta zein da prozesua? Bueno, ba, guk nahi duguna da aztertu eta sakondu gure lurraldearen kultura politikoan eta kultura politiko demokratikoan batez ere. E, Ideat egiteko guk legealdi hasieran egin genuen azterketa inkesta antzeko bat, ba, gure lurraldearen pulsu bat hartzeko, ez? Eta galdera zan egin genioen jendeari, inkesta zabal bat zan, eta galdera zan, zuk uste duzu gizartearen eta foru artean harremana <coughs> beste modu bat ere egin behar dela, hobetu behar dela. Eta uneko larogoita bost, koma bostak esaten zuen baietz. Beraz hori ikusten genuen, genaukala geneuk gizarte bat, aldendua erakontatik. Eta distantzi hori, ba, estutu beharra da gerturatu beharra oligazio ondi batzala guretzako ez. Eta orduan, bueno, hor alde batik hori geneukan, bestaletik baita ere bizikidetza e, martxan jartzeko estrategia landu ba geneukan lurraldean, maribel da gainera bere ardura dauna e, zuzendari bezala, eta hor, ba, e, txertatzen zen baita ere kultura politiko, kultura demokratikoaren kontua. Bizikidetzaren ikuspeditik. Zergatik, Ba, guk uste gure historia, e, azkeneko urtetako historia gogor horretan, ba, bizikidetzak eduki e, eukiditu gora bera oso handiak, eta hor egon dira bortizkeriaren inguruan, e, ba, liskar eta enfrentamentu handiak horrek sortu du gure lurraldean, eta gure herri osoan egoera bat oso gaiztoa, eta hori gainditzeko, ezinbesteko besteko azala, bat ipa, begira, sakontzea, e, balio batzutan, e, eta kultura politiko eta demokratiko batean. Alegia, e, hemendik aurrera e, eduki ezazkegun desenkontruak edo arazoak edo agatazkak modu politikoan, modu demokratikoan konpontzeko eta bideratzeko eduki bar kultura bat gure herrian. Eta hori jokutzen genuen ezinbestekoa. bestekoa. <coughs> Orduan egin genuen ba, inkesta bat, inkesta zabal bat, eta inkesta hori hasi ginen batzar nagusietako talde politiko guztiekin. E, Entonces, el objetivo e, fundamentalez, fundamental es extender ese trabajo que se hizo fuera de las cámaras entre todos los grupos políticos en las juntas generales y llevarlo al ámbito más municipal, porque pensamos que la extensión de la cultura política y democrática en el conjunto del territorio es un valor que nos va a permitir afrontar el futuro de un modo mucho más adecuado, ¿eh? para profundizar en la convivencia y para que en el futuro los conflictos que vayamos a poder eh, tener, los encaucemos de un modo político y democrático. Y para eso es muy importante que trabajemos en la cultura democrática eh, y la, la cultura política de la gente y el conjunto de la ciudadanía. Hay una cuestión, un par de cuestiones que luego ya entraremos a, a profundizar, pero que me ha llamado mucho la atención en la encuesta. Por ejemplo, la evolución del pensamiento de la gente. Eh, en, mil, en 2009 hicimos una encuesta muy parecida a esta. Parecida por lo menos en algunas preguntas. Y desde aquel momento, desde el 2009 hasta el 2017, en ocho años, nueve años, ha habido una evolución bastante importante en la percepción que tiene la gente de la realidad política. Es muy interesante. Hace ocho o nueve años, la gente tenía una sensación de distancia, de indiferencia para con el ámbito político. Y ahora tenemos una, una visión de cabreo. Y dices, bueno, pues por lo menos no son indiferentes, no están cabreados, que por lo menos es un poco mejor que la indiferencia. ¿no? Pero es cierto que ha habido en ese aspecto una evolución. que este aspecto más importante de Nereza gente que no la ha dado confianza un día, güle que estarte, importante dela, ze gu daukagu, kapital sozial bat daukagu, gizarte harreman bat, eta hori balio oso importante da. Eta etorkizunari begiran etzako funtsezkoa. Orduan, ikusten dena da jendeak konfiantza ondida daukala gizarte eragileretan, implikatzeko e, konpromisoa daukala, daukala sare bat, e, gipuzkoan oso ongi Vegitan, eh, Eta Consida, Seon día... Eta Veraz, ahora que me ha tenido una idea, Lanceco, Eto, que es una de Vegira, Zelaibat, Edo, edo Jocuz Zelaibat, importantes. Hoy dirá Vister Zelada, mañana Eta Coso, son importantes. ¿Qué es lo que queremos conseguir? Lo que queremos conseguir es afrontar el futuro del territorio y del conjunto del país juntos y hacerlo con una serie de instrumentos basados, en primer lugar, en el conocimiento real de nuestra sociedad y, evidentemente, luego, en el trabajo en común. No solamente desde la perspectiva general de Guipúzcoa, sino también en todos los barrios, en todos los municipios, en todas las comarcas de Guipúzcoa, para que hagamos una devolución conjunta, eh, juntos, y afrontemos el futuro de un modo pues, adecuado.